azkeneko saioa izango ala aurtengua. Hombre, hau da kurtso amaierako festa. Venga, bota, errepasoa. Aitortu behar dut, lehenengo aldita zei balimagea, gaur, armario batetik ate behar naizela beste behin. Gaur da lehenengo aldia, futboleko kamiseta bat, publikoki jazten dutena. Gaur erosi dut lokal bat. Txaloak, bada poligono batetako restaurante bat. Eguerdian eranun kafesne bat, pasanun gau osua teletetxo, hori kafesne batekin pasazitzaiten tu. Txalo zaparrada batekin hartuko deu Nobita! Raimon, katukos, Bum, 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 gora eta gora beti. Nik ere ez dut arramatu. Iruñan topo ondo funtzionau zu. Kolaboratzaile lanak, eske, a ver, burro hori daka. Baina, ez ni naiz Nobita. Ez naiz Nobita, naiz Antonio, pues... Ba, etxe gusta. Bai, oe. ordizia. Venga, ordizia, hostia. Venga, Bai, venga. osea, hostia. Joder, ez da ere. Bai. Venga. Eta gaur programakoek alegin egingo dugu, zuta Judas berriz. Adiskidetzeko. Beti berdi, duela 2000 urte bezala, azken afarian. Tio, baina... Zaiteke eskualheria, pilotari gabe. Aupa. Ez dakit. Xabi, Maria, Antonio, June, Xabi musikariak, gara Punpairez podcasta. Ezkerrik atzo danoi, urren arte! Jaun Andreok, pilotazaleok, astadilla Punpairez. Aupa, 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 aupa! Bueno, aspaldiko, Antonio. Espaldiko, bai. Aspaldiko Xabi. Aspaldiko Maria. Aspaldiko entzuliak, hemen gaude, berriz. Bai, aspaldiko partez. Zenbat denbora? Egon gara, elkar ikusi gabe. Gure artean edo... Gure artean eta podcastai eduki eman gabe. Pues, Ilabete, bi. hilabete bi. bat, hilabete bat. Hilabete bat. Eta ikusi Demoraz. gabe hilabete eta ia bi. Oh. Topagunetik. Ez? Pentsa, Azken aldia, pentsa. Topagunea. Ostra, Gazte tenio topagun. Eta Maria etzeon, gainera topagunean. Osa, aurretik. Bai, bai. Wow. Bueno, ze pasau da, maitiak, ze pasau da. Jendia esplikauko jo, ba, bueno, bizila hola dala batzutan, ez? Nola da bizia. Zaiatu gehala gauzak iten, baina baten ordutegia, bestian ordutegia, hola gea. Hola gea, bai. Eta izan ditu baita bertan bera utzitako bi saio. Bai, hori pena izan da. Hori egina egongo balit, Ja, bai, Gasteizekoa eta Iruñakoa. Iruñakoa. Bueno, bueltatuko geha, esanet. Hau da, esango dugu bintzat, entzuli jakitia, azkeneko saioa izango ala, aurtengua. Hori da. Datorren urtien bai. zer pasaukoan? Datorren urtean, ze pasakoa? Ez dakigu ez, itzain inberko deu, ikusi inberko deu, geldituko gea, ikusiko deu. Bueno, asmoa hundirik gabe hasi ginen eta... Bai, pixkat hori izaten genuen ez, osea, gaurko estruktura, gaurko plangintza, ezke bukau osea, jazta, hau da, amaiera. Hombre, hau da kurtso amaierako festa. Hori da. Ez? Eskoletan eta iteute ba, bain. Vale, Ez? vale. Zek ez dute, etzain duten egiten kurtso amaierako festa? Bai, Abestu, dantzatu, Mangerada, guk egiten genuen mangerada. mangera da. mangera da. Bueno, bai, urjolasak guk, bai, egia. Bai, Apar festare, bai, urte batean guk. Perfecto. La fiesta de la espuma. Hori peligrosua izatea, Baina gure garaien hasi berria izango zan edola, eta bai, guatzen naiz, etortzen zan apar festa, eta guagutzako zan, Portaventura. Baina nire gogoratzen naiz, gero gu elkarri bultzatzen, baina, klaro, aparrak ez dizu amortiguatzen, lurre eroitzezea, hombre, eta... bai. Claro, hori bai. Hor euki gero. Eta berrea gainen, itezan gainea, ez Wow. pentsa hola Bai. parkea koltxatu hauetan. Ostra, ez. Hor gauzak asko aldatu dira. Bai, ez. Hori egiten zuten jaietan, herriko jaietan. Baina guk egiten genuen mangerada. Iruñan zen nola, uste dut, zakit, ohitura... Karo, kiston beroa pasako dizu eta handa. Bueno, Iruñan... Bueno, oain jadania. Ekainan emeretzi, gaur egun bai, baina duela 15 urte nik uste dut ez dut oroitzapen hori. Ja, ni ez dakit. Guren fresko itazun. Bai, ez dakit. Ni naho, osea, udara pasatzeko, uste lehenengo aldia dela, udara hasi da, eta ja bukatzean. Gara, ez zaizu ezak edatzen ba. Ja, zer da, hau ordia, ez da, osea, esan nahet, bizitzeko godanak izikentzen, zeret. Zuei uda gustatzen zaizu, Ni berez lepo, osea, nahi da eguraldi ona eta sanua, klaro. Hau ez da sanua. Hauetan iten nahi dana, gaina kriston, ez gaina bergaran, klaro, ni zestutik bakizue, bergara jo naiz bizitza, eta kriston aldia dauz zestutik bergara, osea, hori ere kalte. Osea, ezke benetan, tontakik behar Gero mateu. azpeitia lanea. Hori ezpeitia, oain egun hauetan, bai oso geskion geha, ezpeitiko ambulatoioa nahi ama. Zestuan bero gutxiago. Bai, aizia, kostako aizia lehenu etortzea honik takitzea bueno, hori aize bai, datorren, bergar ez tala iatzen. Eta hori gehatzea oso,
Eta orduan aurten udarakin, pasatzia, tio. Jazta. Osea, nago guztua, etzai guztau. Beida. Geotak gehiago gea, Bai. Nik beti izan dut, uda pixkat diktadura bezala dela. Udaren diktadura. Udan ondo pasa behar dezu, bai lagunekin egon martzea, zerbeza egon behar dezu, dantza egon behar dezu, parranda eta jun martzea, eta zoriontsu egon behar dezu. Ja. Karo, oporretan zaude, uda da, eguraldi ona dago, ezin dezu esan triste zaudela, edo gaizki zaudela. Baina horre, irikiko dugu betiko meloia, Venga, ez? iriki. Maixo baldin bazea, supongo bez, 2 hilabete, baina osakidetzan eri ez nibezela gaudenak, lan fijo gabe, oain tokatzai gula nahi, orduan udara da, danako porretan sari soziala kentzeko gogoa. Zan, ikusten danak, bat nuen Menorka, mestia Ibiza, mestia ez dakit nuen, mestia Mexikon, kriston inbirila pasatzen, zen egolakotan inbirila emateit. Ztani, hemen, ambulato joan. Nahiko triste. Antonio ukiko duda, tope. Bai, ni kontzertutan. Kontzertu. Pasatze da. Bai? Kontzertu. Jaietan. Bai, azkeneko urteak herriko. Nola daukazu, aurtengoa? Oso ongi. Ondo, osea, baina posik, lankarga asko dakazu eta posik zaudeta. Ni oso posik, asko gustatzen zaitu da jotzea. Bero egiten du, kalean jotzen dugu, ez dira espazio itxiak. Bueno, festarik festa. Festarik festa, bai. Zein da rekorrain dezuena hola jarraian jo? Zema kontzertu? 6 egun uste dut, posto, 6. 6 egun jarraian, Horrein dako hau 7 egun 6 kontzertu. Ekaina, baina nik uste dut egin duguna gehiena abuztuan justo Ama Virginia aste horretan amabostean hor, Euskal Herrian jai guztiak, eta hor nik uste dut gehiena egin dugula 6 jarraian. 6, aste batean. Baina hori da kanpaldia guretzako. Da 6 egun etxetik kanpo bazkaldu, lagunekin egon. Ja, eske... Udaleku bada. Hauek kuadrilla bezala dia, gardun, klaro. Ez den rollo nada kasue, oza, guai. Nire galdera da, ja, adin batea iritsita, gero kontzertua eta gero parranda beti erortzen da? Ez. Ja, ez. Bueno, batzuk bai. Batzuk mantentzen dira. Eta zu ez, Ni ez. Dola urte pila ja, oza, justo etorri nahi Junenekin, eta Junenekin hitz egiten, bihar daukago kontzertu, eta bihar jotzegu gainera goiz, batzuta jotzegu lako oso berandu, bihar da goiz, bukatzegu marte erditan, eta ze ordu ona, farra bat egiteko, ez, geritu badara lota, baina, marte erdia bukatzen duzu, bauzu denbora. Beste batzutan bukatzegu ordu bitan, ordu biterritan, dena ez dago denborarik. Baina, justo, joan balgara ondartzara horrengo gune, jotzegu Leioan eta gero Ibarren. Orduan joan balgara goizean ondartza, eta zen, guazen probestera eta goiz goaz lo itera hotelera, eta gero. Orduan hori da plana. Vamos. Una mierda. Niri berdi zait. Eibarren jaia egitea o farra egitea ongi. Ja horrengo gunean joaten galerako etxera. Eibarren parranda oso ona. Bai, ez da deitzen dira piparradak, deitzen dugu. Zer da piparradak? Egun batetik bestera, norbait pasatzen bada gauean, gero hurrengo gunean goizean, ez du humore berdina. Eta hori ez dugu piparradekin altxatu izara gaur. Zuek piparra da zalea zate, zu piparra da esenatzea? Ni ez. Ez? Ez. Ni piparra jartzen ba naiz taleko piparrena, hori du ere, baina saieste dut asko piparra jartzea. Baina ez batzu jartzen dira ohitura bezala, beti. Bai. Batzuk hortan eskusa huitega gaina, ezke ni hola nahi. Humore txarrekoa, bai, ni goizetan eskusa hori erabiltzet. Eta nahi, jajo. Eta doainik hartutako piparra da bat. Bai, eta rezakak emaldi mazaue eta... Horregatik diot, horateatzen dira piparra da politenak. Ja, nik rezaka ona izan dut historikoki. Bai. Bai. A ber, lasai balimanago eta ez balimadokat beste zerriteko, karo. Gero kontzertu bat eman berbalimadet, hor aldatuko litzeke gauza. Nio gero eta okerro, baina dut diga. Eta gero eta gutxi egin izateatzen horreatik, eta... Claro, hori bai. Hori gertatzen da. Gero eta gutxi bateatzen zara urrengo guneko... Ebitatzeko, eskondoa kentzeko. Urrengo gunekoa edo urrengo astekoa. Gure kuadrian bete-betean sartu beha horre, Gure kuadrian jau 30 eta 11 geha, 85 antzeman da, lento pepu, aurrekoan ea faia ingen unila danak etxea eta 20 pertsonatik parrandan hau gauzian, 2, 3, ez da pasa? Mitikoak. Wow! Nire gertatzen zait 20 urtetatik nik uste, ja. Bai, nik uste dut, gizon serio izan. Ez, alkolaren eta droga guztien eta kudeaketa oso txar bat daukat. Fizikoki eta mentalki, baina fizikoki, bueno. Edaten dut eta urrengo gunean kostatzen zait bizitza
buelta ematea, bueno. Zaila. Bizpairu egun, eta bai. Iritsiko zate, ni berro gehien ditut, hor ja beste pelikula badago. Bueno, nik ez dakit, Ni prestatuta nago ja. Bai. Bai, ni ez. Nik kriston urte txarri nahi zeukitzen orokorrian, nahiko, Bueno, horri buruz hitz egin behar genuen, ez? Pixkat errepasoa aldera. Bai. Nik oso nahi zuet ezan. Gaur makilu gabetorri nahi zela, lehenko aldia da. Txoizu nabaritzen. Antze bat, ez da norpri txarra dakat. Batemetek izango betxetik. Aiban, ze pasa zailo honi, gaurren iz makillau. Eta gota horpei nahiko, entre nekeie... Baina, bueno, nahiz benka makillau gabere ateatzetik, ez da zer pasatzen ez. Ni ez nahi fijatu. Lazai, bai. Seguro, bai, jente asko ez da fijauko. Ondo, baina bai, urtien errepasoa ordan. Kurtsoa bintzat, ez? Claro, bai. Geratu da lehenengo atalura. Pumpai. Zema gauza pasatu dira, ordutik. Egu berritan egin genuen. Zartu ingea. Nei ia luzau zait, bastante, Nei erori intzait. Vale, bakoitza. Bai, ni aurten konturatu naiz hemen atzen. Aida, Zuloñoa. Ateratzen nahi, aladenak esatia ez, baino. Bida mai. A ber, ostras, estetik. Nire uste dut baitare gertatzen da izan dela. Zuloñoa. Iarri, Pizka bai. Nik uste dut txikitan egin dituela bibretxa, hor nik esate dut hori. Ta justu hor dira. Ez da hor zeia azten. Ez delako, ez, nik uste, June, ez da... June komodina ez ere bilia inbestetan, bueno, gero esingo da June hor. Bai, baina berak begiratu aldit etxetik, atzetik, ez nahi dut. Eta nik, oza, ez delako ia jaiotzen den puntuan. Ja. Da pizkat nola gorago. Ja. Eta segun nola horrazten dudan baitare, egiten badut, oza, nik uste dut, uzten badiot forma naturala nire hilari, ez da inbeste somatzen, baina bai, jartzen badut beste erabateta, edo aurrera, edo plan dutxatik atera ja lo loko. Nik uste dut somatzen dela hile gutxiago daukadala. Kalparra zabestela, batzuk nigo horatzen nahizu klasian zeola mutil bat. Kalpar bat ateatzen zitzaion. Niri baita, palmera ditzen. Palmerita, bai, badut hor. Nik hemen neukan palmera, hemengo remolinoa, baina ja, atzeratu inda, eta orduan remolinoarek altzen jutea, klaro. Claro. Uau! Baina bauzu jaia hile txuri asko. Kanazko. Eta esatute hori ez dela erortzen. Bueno. Hori esatute. Hasi zaitena da bain, kana bizarren, bigoteen, eta beste leku batzutan. Horiek gogorrak izatea, hori gogorra. Baina, bueno, ez da erortzen. Ez da erortzen. Horrekin gehiatuko geha. Ni beti nereitan historia hogatzen dut, nereita jabetu zan, burusoia zala, anaian komunion. Nera nahiak komunion elizan zeudela denak, orongo ginela denak, eta bideoa grabatu zan korutik, goitik. Eta orduan, bideo ikusi zunen esan zuen zein da gizon hoi. Eta orduan, jabetu zan goiti behidatuta, falta zala. Altua zan? Ez. Karo, altua bazara beste mobila bada. Gertatzea dau. Baina zuk naiz eta buruz hoi gelditzen hasi, oso altua bazara, jendea atzetik ez du ikusten. Hori da. Ja, disimulatu gogeatzen. Baina zua bazaude, ez da perspektiba hoberen atzetik. Eta puntu, nik sufritze dute argazkitan, karo, ni atzean nago ez dena toki. Eta atzutan, eta argiak ditut atzean baita ere. Batzutan, segun nola ematen duen argia baita ere, ez da benetan nik daukadan nilea. Baizik eta ikusten da. Eta atzuta ikusten dut, eta zatu, nik uste dut hau ez dela horrela, baina... Jarri peluka bat. Gustatzen zaizu. Bai, Antonio. Hemen Pumpairezen jarri dituzu. Bai. Gertatzen zait, nik izpiluan ikusten dudanen nire burua, gero argazkitan ikustu dut ezberdin. Hombre. Osa, ikustu dut ez, baina zait, izpiluan ikustu dut eta ongi ikusten dut. Izpilun zerbait dago. De puta madre. Eta hilea eta dena. Hau ez da amongi nago, eta ikusten dut jargalagoa beti. Baina gero iristen di argazkiak, eta zer du, baina nik non begiratu egin, nahi? Asko aldatu egin, nire gorputza. Bai, irurei pasatzen, ja, nahi? Hori hola. Eta ezin da fea, bus, ez dut ezan. Bai, gizona. Pero, espirituan, bueno, bai, txuroso gira argazkia. Ni espiritu oso gaztea naiz. Ordu, manerekintako, 20 urteko, edo, lankide ukitutu hain batzuk, 20 gutxikok, eta ni bat gehiago. Baina gero argazki bat atera beraiekin, ez ez zein da gizon hoi, hor da on gizon hoi. Bai. Hori gertatzen da. Baina ez Pumpairezegatik, Osa, Pumpairezeko... Osa, ez nahi zartu Pumpairezegatik. Batzutan bai, Egun batzuk izan diteu... Eman dugu Pumpaireze... Igual zartu bizkat, igual. Hor bilera batzuk izan dira... Bai. Potentek. Baina gehatzen... Eta sufritu egin dugu baita ere zenatokian batzutan, Batzutan ere sufritu dugu. Tokatzea. Korrikako Bilbokoa... Eta topagunean ni baita ere, ostia. Topagunea...
Oso gaizki, Bueno. oso gaizki ez dakit, baina, Ez que daude bolo batzuk ezin dianak egin da esan behar dugu. Toki hontan, ez da egokeia, osea, Bilbokua. Baina hoi ez dakiz Korrika inoiz, ez dakiz egunean, inoiz. baina gauza batzuk ja, zaitu, esperentziak emate izu, zaila. Osea, Bilbokua bagenekin, korrikako amaierakoa izango zala, bukau genula, goian umiak, zea, eta, por cierto, Bilbo neontzianak, estandan daude Ipi, Ximena eta Anton. Bai, de repente, A ver, hemendik pasadienak, hemendik pasadionak ze pasau da? ze pasau da? Bai. Oin Kari dira, podcasta super dute, mainstream. batek baino gehiago podcasta du, Aranburu orain ETV-ko kolaboratzaile da, Janire ere bai, bere podcastakin, Ipi ikerrek... abeslari, Euskitze... Euskitze. Horain egin deu pilota, pala eta zesta, irua. Bai, Nik uste dut azela dena komentatzen. Gure Bai, esker, claro, bai. Bueno, Mariak eskubaloia komentatzen du baita. Hori ja, Hori ere. beraken harintzan. Gol! Ze momentutan, Maria? Peitatzen ziren aurrea, Negia da ziren kriston lotza, eta gola sartu, claro, aziren egon lotzauta, ze, claro, lotze mateu. Ezagutzen zenituen jokalariak edo zen? Ez, papel banekan. Eta behatzia. Nekan papel bat. Kirola ezautzen zenun? Ibilita nao. Bueno. Gaina gauzat izango izuet, ibilita nao, eta enekien, gu eskubaloia nahiko onak izan ginen, eta enekien, gehien gorrota izan duten pertsona kirol munduan oso kompetitibo izan, eta bueno, beti irabaztia, oso galtze txarra dakat. Piparra baita ere. Orokorrian bai, eta jo, zeon, eskubaloian tipa bat kriston ona, osea, talde bea etzan ona, baina zeon bat, dana baino altaua, indartxuo, ez dakiz, segun zedadetan asko kantatzezun da, bueno, bastante makina zan esan berra da. Hortik handen mure entera horintzan lurre rekondo zala, ni, zu zinan! Bai, eta iruñakoa da. Kabroia! Izan daiteke. Ez, lasarte uste, nungo da, lur ez dakit, baina, bueno, behaien kontra, Euskal Herriko txapelketan, kali hau osea, gol bat, ez dakit, bai, izan zan gauza bat, zera, klaro, dana egin, garai hortan txikillo nintzen baita, nik estero ja oso berandu bota, neskizateko, da, hola, lurren kontra jolastu, bai, bera eta profesionala, zea, eta gero, denborakin, benetan zabi zen, torri zala lur eta entrevistin ziola, ostra, lur, zu zeinan orduan, larota magostekua, zea, eta profesionala, zea, eskubaloian tope ibilitakoa! Zaro, ua! Hau zan, eta hau dana zertez etorre? Aber, zemuz, bera-berako partida komentatzen. Eta hori, bera-berake, oso ondo. Osa, nekan izenak eta dana lista jarrita, hasieran lotzen batezin gol, olaiten da gero ja tope sartu nintzen, gol, sartu du, berarena izan da. Eta pipi, osea, en plan, hola, divertidua. Azken eskubaloia ze da, pipa, osea, flipa, unun hor zen negozio da hon baita. Speakerra zeona, speakerrak, DJ-ak, maskotak, danak repre badaka, Maskota batek. Maskota, osea, oiek bizidia Espainitik zehar santzien, ontxe ontziala... Baina hori maskota? Maskotak. Danak, pixkat pakian juteia. Danak dia pak bat bezala. Bai, baina maskotak reprea dauka? Bai, ez dut izut bezala. Osea, flipau, ni oiekin hau nintzen itziten da... Pingüinoaren reprea naiz. Flipau. Hor da hola, osea, jende bat bizi da, hortik, speakerra guaino nintzana, kirol desberdinak, klaro, hain hori ezkenean oso estatu batu osea da, ez, movida, kiskama, ez dakitze, maskota... Kiskama dago? Bai, ez que daneti zeon, dana zeon, hor bat ez dirutzi... Ai, bat, dios. Baina ez dira profesionalak hor jolastu dutena. Osa, nire kuadriako batek justo jolaste zuen egun horretan. Bera ez dira profesionala? Bera zen bakarrik, no. Danak zian, hombre, profesional, osea, punta-puntakoa, erreginaren kopa jolaste zuen. Oi, pues okortu nahi za, nire kuadriako baten bikotea zen entrenatzailea. Beti ona jolasten zuen... Ez dakitan ez horatzen, jolastuko zuen, baina bai, erreginaren kopa jolastu zuen, orduan, bai, neko profesionala ziala. Eta berriz zingo dezu, edo? Ba, ditxo bai egungo naiz. Baina ez dizu, ditu gehiago. Ez, ja ez da, ez da. Arte. Baina, diru, osea, guau, ilunben... Esan dezu, diru? Diru asko zeola hor. Osea, ilunben, hori izate izuten akizka amaz. Bera, gora. A ber, lan asko baita, hau tzala ganun, fainbeste, Oso, pasabat izan zan, hori, gizton, ambiente, biskat, bai, porque erreginaren kopa eta emakumiak zea, baina hor dana, eta etzien uste, en plan, bueno, zu horreon, osea, nien nintzen azkenean emakume kupo hori, ez? Bizka mas planien. Bueno, isilik eoteko nahi ditzea zuzan, porque es que ez da izertan atorren, isilik eotea nien nator. Bueno. Egin diate kontarrat hau. Orduan, a ber, batek itezun ja, porque nik, aizun, nahi esan bai etortzeko, zun nizte, esperientzia gehiago da, nik ikasteko inin berda. Etzekien zein deitu zuen. Ez que... Eskerrak hemen uste izeun, A ber... Lasai itzeiten, zer da, hoi.
Dana, ez ikasi, inale ikastea, nahi hola beira egon da, ez, inbertiak usakin, proba, ez dakize, hobeto ingo ditugu, okerro, baina, bueno, jongo. Baina oso, esperientzi, eharra, ojala, guztuko zitzaiten berriz. Ni maskota izango nitzake. Maskotak Aizu deitze bali maizu esan, aber maskota. Zenbat ariketa. Baina kriston beroa, ez? Eta aurrea, osea, demos Zenbat zuatzean. kobratzen dute. Claro, baina repre bali madauke. Kobratuko du. Irabazte, ja, nien galdeu, Zaten diote aurrei ikasteko magisteritza, ez dakize, eta baude 1000 lan hortik, ez? Osa, esan dut, Pasada bat, esan dut maskota batek repre bat izateko eta Espainia guztian mugitzeko, ostia, hombre, movida bada. Bai. Ez? Oso guai, osea, Oso mundu ez ezagun, bai, Flipante. egia da, gero talda, bai. Ekarri dezakegu maskota egiten duen pertsona bat, elkarrizketa eta egitea. Hombre, baina hori realian, onda, nola da maskota hori? Bai, urdintxo. Urdintxo, urdintxo uste. Urdintxo. Horre zein da, hor... Piskat, izuzia. Ez hau duzu? Nik ez. Vale. Nik justu reala. Baina zer- Bai. Zea bezala, Jo, zer Kontzeptu eukiko bezala. zuen izateko da graxoxu egite zait. Ja, ba, igual ikertu dezakeo, eta ekarri maskota baten barruna. Etortzea maskota bezala, eta gero kentzea eta Hoi da, ateratzea hoi da. bera, Hori- nolakoa den bera bai. bere Hori bizitza. Bai, dituzte bai, saio, hori nahi guain dut maskarak ikusi. entzeko eta, hola. Artista eta ez Kendu artista. Bai. Horrenik hori ikusi nahiko nuen. Vale. Osea, que fuerte. Hoi bigarren demoraldiako. Hori da. Balima dago. Baldima dao. Ingo deuna da, lehenengo demoraldian errepaso bat, ezta? Hori da. Bale. Ze gauza asko pasatu die, igual Gauza ze asko gustatu pasa zaigun, dira. zer aztu nahiko genuken, igual? Bai, zuei, Daiteke. gustatu zitzaizuen hola gehienetak bazen izango zenuek, izan zala. Gustuena, bueno, xelegriena, pixat, ez dakit, bueno. A ber, nik nire, euskitze etorri zanen, Bai, Claro. hori izan zen. ez genulako espero, onartuko zu gure egon bitea, eta nahiko erreixa izan zen. Gero Oso guatu erreixa. etorri zala, eta esan zula siesta garaia zala, eta pixkatu obligatuta etorri zala. Hori da. Baina oso ondo portau zen, Bai, Oso eskuza, bale, Unkigarria. Oso eskuza, Oso. bale. Haupa, Xabier. Bai. oso. Iruñakoa oso ongi egon zen, baita nena Faraskoan egin genuen. Oso politia, politia, oso leku oso eharra. politia. Hori Lekua, izan behar naun. Erantzuna, jendean erantzuna, eta hasiera notza, baina gero ni gustatu ditzaidan hori. Oso, bai. Ordizia Bai. baita ere polita. Ordizik bara oso politia izan zen. bai. Aranbururekin. Aranbururekin, lehenengo... Bai. Deban ingen ere oso politia izan zen, itziarko hauek ekarri genitula. Ah, Hori bai? ere, oso, hori ez genuen, ez dago grabauta, baina hori berriz imerko genune. Bai. Itziarko kalekanto izan. Kalekanto, Hori izan, Bai, baina hori bai izan zela nire ustez indeun onenetako ondoen pasao, bai. Bai. Osa, nire ustez onenak izan dira beti zuzeneko gauza, osa, podcasta bai, baina nire zuzenekoa gustatzen zain, nire zuzeneko neska naiz. Hombre, Jendia eta zea- etxeako gauza, osa, Oso guaia. adibidez familia hori inork ez duen ezagutzen eta batean etortzen dira eta ditute bere movida baita ere eta. Jo, oso xelegria zen, ager, bai. Noiz, Hori da. beste baten ligatu zenun, saiatu zinen bertako gizon batekin. Aber ber. txaleta zeuken da. Ostra, hori, Hori. egia, hori nuntzan, zuk lotu zen un bolo hori. Ostra, oso ona zan. Bai, herri txiki baten Herri izan baten ginen. zan, eta kristonot, etxe puska zeola, eta Bai. Imanolo. Ni hildako pelotari izatean nintzela. Bai, basagurua. Halloween, Basagurua? Basagurua, igual Basagurua, bai. nola zen herria. Igual bai, Juni bideatzen dio. Bueno, horre haitu zinen. Oso guai izan, bai, oso... Aber terreno zitun, Bai. aber txaleta zemuzkoa, aber familie, Kriston bat. ondo pasa genuen horre. Jaunzaraz. Hori ordiak ez zan grabauta egon ez dara. Ez. Hori ez dago grabauta. Hori izki izan zan dana, Eske dena, hobena grabatu gabe, bai. izatea. Baina oso ondo pasa, bai. Nezat berdet entzuliak, abostuak 15 goazela, baita... Noa? Mañaria. Mañaria. Ba, zai izan. Eske gaur jarrizu, mañarain. Ja, eske naiz, Jarri du bitxo. mañarain, tanis, a ver, Maria. Bai. O barainain, o mañaria. Barainengoa baita ere gelditu zen bertan, bera. Bueno, Hiru ba. izan dira. Beste aukera bat. Azkeneko hilabete, bi Bueno. hilabetetan, 3 gelditu dira bertan, bera. Bai, ni uste dut bukaera, kurtso bukaerako, ikuskizun gehiago ni bergarakoa ere hain izate joka. A ver, bergara. Bergara seminarioa izango zen kristona, berriz atia joko jot. Ba, bueno, Kulturek, nik legorretan. bai. Venga, saiatuko naiz legorretan. Bai, ze bergara Inguru izango hortan, zen, venga. da haundi. Vale, haundi. Gazteizen baita neguan, nik uste dut. Bai, Gazteizan eguan, hobeto. Maiatza data oso zaiak dira, nik uste. Bai. Ja, hasi zen pizkat Igual. guraldi ona, Eta baita jaialdiak, ere, herriko jaia. gauza asko zeuden. Osea, justu, Bai, justo- egun hortan itazkun horren zeuden gauza pila bat nik Bai. uste ezkeintza gehiagi, eta hor, Eta gero nire proposamena betikoa, eguerdiko saioa. guardiko. Bermutan. Bermuta. Bermutarekin batera, Bai. jak, eguerdian nin, par batzu bota, eta ez daita etxera, Ja, adin batetik aurrera boloak ez dakiz ordutan, da ez dakin nun, Nahikoa, bai, nahikoa. Egia. relax. Jo guai. Venga, bota, errepasoa. Bai, behar dut portatila. Vale. Altxatzen naiz. Noski? Bueno, o a ver, igual... Gauz daukerrago egin ditu hemen, ni. Bai. Jesus.
Pentsa, frontoia. Oso guai ontzan baita, egia, frontoi hori. Nereakin oso guai ontzan. Nerea pixka bildurtuta juntzat, ze ustezun guatzez esatezula. Nik uste nuen hau ondo pasatzeko podcast bazara, baino. Triste batzuzat, Oso guai, bai. Ez gaizkietzun pasa. Nerea gaizki pasatzeko... Egia nahiko, bai. Nik uste izan dela gehien... Arritu izuna. Bai. Alias? Bai, claro, nik neukan, berataz, betizu, ez dakit horrelako programa. Untxa! Bai, eta ezakit, gero, aurrez aurre, bereta, esan diot pertsona bati baino gehiago, flipatu da berakin... Pertsona bezala, kaineroa, eta, ez dela irratean, bueno, telebiztan ikusten dena, eta duzkitze baita, ze famatua den, eta zen hori... Maialen iriarte ere, oso jatorra ontzan hemen, Baita ere, arrotoarekin, eta... Kontuz, momentutan, bai, ostra grazizua. Ondo egituratutako trajea, gora, ondo nola zen? Bera-beran ikusi nun gaina Maialen. Ara. Partidu ikusta juntzala, bera-bera animatzen. Eta oso, bai, guau. Ana Goitiare oso guai ontzan. Osea, gero, ikustaldiak Instagramen, nahiko, ez dakit YouTubeen zenbat bizualizazio dazkaun, baina esan berra dakau Instagramen, nahizu. Bideoak bastante ikusiak eta oso harrera ona. Egia da, sare sozialak nik emate ditutela, eta ni naiz, txarra, osea, otamaik urte azkat, otamaik urteko pertsonak idea onak zaretan, sin más, hori hola da. Historiak, letrak eta kriston gusto txarrakin indako lanak. Baina, bueno, zer pasat. Bueno, guazen horro nekustea... Hasiko gara, hasieratik, Pumpairez hashtag bat, uste dut, ez? Hori da hashtag, Almadilla. Traola. Pumpairez Traola 0 bat. Eta hasi ginen galdetzen gure lehenengo aldiak. Orduan, lehenengo uste dut dela Xabinena. Lehenengo aldia? Besan zenuen lehenengo aldi bat. A ver, bueno, ikuste duzu hortik. Bai. Lehenengo aldita zei balimagea, gaur, armario batetik ate behar naizela beste behin. Ja guztillo hartun da. Gaur da lehenengo aldia futboleko kamiseta bat publikoki jatzen dutena. Egia. Bai. Ez da broma, Nik hau aspalditik neukan, gainera uste nun inorketzuela ezagutuko, baina Antoniok esan dit, ze taldetakoa zen, asmatu du. Bale, nik ez dakit. Palermo. Lehenengo aldia. Futboleko kamiseta. Ekarri bat zenuela gehiago uste dut, okerez banago ez, edo beste batzuk zenituela, eta... ez du ekarri. Timixoarako... Timixoarakoa. Ekarri nun Timixoarakoa? Ez, egun horretan. Ipatu egin nun bakarrik. Bueno, jantzi ditut, Igual podcastera ez dut ekarri, baina gehiago ere ari naiz eskuratzen, bai. Denak txarrak, esan nahi dut. Eta pentsatza diru azuzte dura. Hombre, badau kristo negozian, izartu nintzen ikustea, eta baliurte agian, laro, garren amarkadako kamiseta bat argentinako azak izan, 500 euro, 400 euro. Bai. Ni baditu nean nahian atxikitakoak, gordizikoa eta hola, nahi bali badituzte. Prezio hortan jarri ditut. Vale. Hor dago negozioa. Baitut, bai. Lehenengo aldia, baina ez azkena. Horretzuko dut. Bueno, jarraituko dugu. Nire lehenengo aldia, A ber, 384 visualizazio egon, ez da gaizki, Oso ongi. Jo, horren dainen gutxiko, gea? Gaur erosi dut lokal bat. Txaloak. Seriotan hau, txaloak. Ez dakit, bai, txalin berda ez dakit. Jendek zaten nian etxe bat erosi... Etxe bat erosi duzu? Lokal bat, bizi naiteke. Bizitxikak. Zer erosi duzunek? Bada poligono batetako restaurante bat. Hotxe. Lehenengo aldia. Ojo. Lehenengo aldia. Eta nola dago restaurantea? Nola dago lokala? Hasi gara garbitu dugu. Bueno, ez da gutxi. Oso zikina zegoen. Bueno, zikina baino... Bueno, bai, zikina zegoen, bai. Eta ezetasun asko dauka. Beko partean hori bai. Baina, bueno, hasi gara, pues, komuna konpontzen... Osat, dan egiteko dakazu? Ez, baina badago komunetan faioren bat, pertsianetan baitare zenbait konpondu bat da. Bueno. Baina, justo orain, Iruñan gremio guztiak ezin dira deitu. San Ferminak azten direlako, eta, karo, San Ferminak baino lehenago 3 aste hauetan, bizitza ez da existitzen Iruñan. Guztia bukatu, uztaek bosterako. Orduan hor gabitza. Bueno, laguntza behar balima dezu, guri ez deitu. Bueno, baita ongi dago horrelako gauzak esaten. Jendeak esaten du, nahi batzu zerbait niri deitu. Una mierda. Ez. Mira, oso polita irutzen. Bai, eskertzen zut, bai. Presioa bajuen lagako izut, eta gero, presioa hau da, reba jakin. Bai. Bueno, Maria. Nien ez gogoratzen, lehenengo aldi, zer?
Isilik egon zinen lehenengo. Bintxo. Neko traumatikoa. Eguerdian eranun, Shakira zangara jortan. Shakira eranun, eguerdian. Kafesne bat, 3 pasanun gau osua teletetxo, baina teletetxo, osea, klaro, zu teletetxo esatezu, jendia badaki, osea, baina hori lotzeuelako drogakin, da zea eta lo ezin inda. Ni hori kafesne batekin pasazitzaiten tu. Manifan pankarta helduta. Bai, da kriston gaizki, kriston esperientzi txarra izan zan, ere lehengo aldi hori, egia esan. Kafesne batik. Hortxe. Zer moduz kafesnenekin. Ez que ezin dat eran. Osea, konklusioa da azkena nekan lana, bolo bat, ez dakitze, osea, egun oso ajetreagoa. Bai. Eta ambulatoiotik atean nintzen, eta etxea jo nintzen, zestuan egon nintzen amakin, da 2 ordu eta berriz, ez dakit, urrutira ordu betea honekan, zestutik ordu beteko herri baten bolua, eta azelera, da Maria, ondo zaue, eta tentzio hartzen da, bioko horren da, gaizkiteit, eta eskazten hartu behar. Deskafein hauekin, jazta. Bai, hori gaizki, eta droga bestidu kontsumitzen, eskerrak, ondo horire. Bestela. Claro, obelixi gertatzen zitzaiona bezala, ez? Bai. Zintzula hartu ja, eroizalako Bai. barrikantzu eroizinen txikitan, ja, nerviosismo hortan, eta kafik ez Eta, dut. bai, txarra, Bueno, ba. Bitxoen, nintzen goratzen, bai. Horrela hasi ginen, lehenengo aldia, Ze polita lehenengo ginen. podcasta. Bai, politan ikuste, bueno, gure esperientziak. Bai. Gure artean ezagututa, baita Hori ere, bai, beharrezkoa batzan, zela pixkat, ezagutzea. egin. Egia da ezagutzen joan gehala, ze, bueno, aurretik ez ginean ezagutzen. Osea, Hori bueno, da. kointzidute dugu tal, baina ez. Ez ginen ezagutzen. Traola, Bueno, eta orain, bigarren zatia, lehenengo ja egin dugu, nola hasi ginen, eta bigarren zatia, deitu dut momentu, wow, surrealistak. Bai? Vale. Bizi izan ditugulako, Bueno, bai bat hemen, baino gehiago. eta baita ere antzoketan. Bai. Ikuste momentu oso politak, eta Bai. ea, Junerekin ikusi ditu da gaur goizean, Wow. eta farra egin dut. Bueno, agian da egozentrikoa hau esatea, baina ikusi dut, hori, eta, ostia, farra egin dut, eta iruditu zait entretenegarria. distantzia pixka jarrita, igual. Danak denbora, ere ez, pasau behar igual. ditugu, bideo danak. Ez. Ah. En plan? Ez, galeuitet, bideo danak o... Ez, Batzuk. zazpi edo, bueno, Ah, a vale. ver, nekatzen bagara, bautzen dugu. Ez, galdeu, bale. A ver, a ver, es que lehenengoak ez dira oso Ikusi, divertigarria. orduan da eski ze- bida, Igual 2 ordu Hau, gaudela. hau ez da aldatuko, Ez. bila bete ikusi gabe ondare, A ver, bueno, venga, guazen Antonio Gaixo, jarraizera. además. Venga, a ver. Thatchers. Bigarren Punpaires, Thatchers, Iruñan. Ze jatorra, Bai. Ze Bai. jatorra Bai. Marte. Wow. Nei kendu mikroia, zuzenekotan. Ez. Claro, es que gero bideon, Ondo. Berda, Xabi. bai, lepo zuzenekon berda. bai, baina gero bideon, Ah. ai, joan, Egila da, hobetu berdeu. zer, atretzoa? Beira, Bai. beira. Bueno, hau da, mortala da. A ver, tela arroxo hori... Eta gaizki jarria. Bueno, gaizki jarria, baina esan behar dugu zu juntzinela ilusio guztikin. Ja, eta Mariak, arrosa ez, zari, jo, eskeri gustan zait arrosa. Gauza bada arroxa, beste gauza bada Tela eta, bueno... telan hiri kalidadea, berdeu. kaida, Bai, a ber, Textura. hobetze deun. Jarraitze badeu behintzat, a ber. Bai, Hor Venga, diru, ja. bida, alkide bako kaber emate guen. Ja, gaur... Milake propaganda iten egean. Hori Ja, da. Bueno, hori eskatu daiteke, ez? Ateatzen gara kamisetekin eta eskatzen dugu Ah, gauza. joia, Ja. cuidado. Hori ez dakit. Egia da- daiteke, beste finantzaketa modu bat, ez dakit nola ikustu duten naizekoek horrelako gauzak egitea. A ber, nik arropa esate ez dut asko erosten tal, eta nire kuadriak baten bikotiak ite alkide ban lana, eta hoxe. Alkidea. Txapel bat utzi zin, txurilla eta, osea, ondo, polita, hola, alkide bat jartzeula, baina, bueno, gustatzen zait, rosita, txurilla, eta, jertze bate bakat bakarria, zure abiliko, Eta ez erabiltzeit, osea, Bai. laneako, ez dakize, torrote, ni oso torrotera nahi zen hortan. Indezakeguna da, punpairezeko kamiseta bat edola, igual, urrengo urteako. Bai. Ez? Bai. Zuk eramateko ez, beste norbaiti mateko. Claro. Berak eraman dezala. Jende famatuari bidali. Orain, justo zuk esan duzu, mendi Modan pasaren dago. jendea orain EITB-en dago, ez Bai, dakit zer. motel. Ah, gehiago. Ba, guztiei bidali eta Ez, oie, ja. Ez que egia da, Oie, pixkat, ja. moitu inbergea ordia, egia da, Venga, ez dakau, mierda. inberdeu, a Punch, ber, punch. bai, ez que jendia hona da, eta gu, zaretan, guztan bombardeua, ez dakizeku, baina ondo, egia. honena gara, lasai, venga, ez dau behar. Urrengo momentua, Bai. nobitarena aurkezpena eta bigarren aurkezpena. Nobita ja hemen, Hemen. etorri zenekoa. Momentu, Momentu latzak. itxela. Bai, venga.
Nik ere ez dut harrapatu. Iker, zer ditu zaizu zuri, inkomodo? Bai. Zesanet, zeintza zure proposamena? Zesanet, nobite itiana eta ideia eta Iruñan tope ondo funtzionau zu. Kolaboratzaileen lanak, eske, kurru hori daka. Baina, ez que ni naiz nobita. Naiz Antonio, pues... Ba, etxe gustau. Joder, baina tanto que no me ha gustado, bai. Hori esateko, ez gustatu. Kontu aidez, azpimarra. Eske, igual hainbeste konfiantza ez dako pentsatzen duen esateko. Bigarren momentua. Atal hori... Beida, bukatu genuen aurpegi honakin, baina... Gero, eske nik honez ateit dut gauzak. Bai, honea, baina taka! Bai. Hau baitare ikusi dut, ez dut. Wow. Zuzenean, hau esan zidan, eta hau grabatu genuen, eta... Ondo, bastante ondo... Egia da, personea mierda bazela, hori baita ikusi dut. Batzuekin jarrain dut, baina hau ikusi dut, ez dago. Baina hau nik nola planteatu nuen nire buruan. Porque baseon, eske, zure buruan hori pasatzea bizitzan. Gure buruan da, bale, baina gero igual gorpuste deu, eta, bale, claro, baina nori egiten dio papero. Amari esan nion, eta lama berduta, ventas peio, eta... Ventas peio. Ventas peio. Ventas pollo esan lanik, eta... Baina, claro, zuk izatez ziozun, claro, Iruñan tope funtzionatu zuen, nobitak. Eske, gauzi izan zan. Gauzi izan zen, hor da. Osa, gure behira zehozen aizun ematea, baina guk izkanekin zeman. Hori da. Izan zekizton graziosoa de, eske zuk egon behar diguzu, guk ez dakik guzten. Eta Iker hor, baita. Hori pare, Ikertzeon, esaten ondo, bai. Hau izango hola, ez da izango, ez egon, gure planetan. Bueno, guapo dago, esan dut, jendea joaten da, eta bera podcastak eta dena da, como super guapo, eta... Karo, hemen ikasiteko guztioain praktikan jartzen nahi da. Gerta daiteke, hau, batean, gaizki ateatzea zer, bai. Egin dute resaka pasa, podcasta. Egia, resaka pasa. Eta ez gaituz egon bidatu hori ere, bai. Bueno, aiauko gea. Nik duela gutxi agurtu nuen Iker Iribarren eta agurtu zidan. Nik ikusi nun. Positibo bezala, batzutan jendeak azten duela oso... Nik ez dut ikusi. Bai, nire hon izan naiz, da benetan zabizteko zagarrotean hon nintzen berekin, oso jator. Bai, nire hon nintzen periferia, beste podcast bat, podcast asko daude bain. Bai. Lan bidatu... Periferia. Erra! Ondo? Bueno... Nobita, gehiagoetan etorri? Ostra, hori graziosoa. Nobita, bai, baina uste dut, bai. Ez genuen grabatu igual, ez? Igual ez du grabatu. Bueno, ez, Shizuka. Shizuka, bai. Bueno, baita. Horri izan zan, hori guai izan zan, hori guai. Hori igual aztu ingo deu. Shizuka baitare... Baina zuei uste zue, isildu inberriko nik tula olako gauzako? Hau da Pompaire. Ez que hori aurrekoan pasazitza egiten nola gauza, eta esan nun, ba, igual ez dut esango ze, claro, hemen lagunak, baina lagunak, oza, nire lagunak dianak, bizi guztikuak ez gutzitutenak, o konfiantza. Batekin eukin pixkat igual, claro, gauzak noaino ez esan pentsatze deuna, jendiai mina ematia daka. Ez, ni nahiago dut aurpegira esatea gauzak. Bai, nik uste ez. Nik uste zuzenean izan hemen. Bai, baina ez dakit bestelako... Bani, barku hortatik nahet igual jetxi, ze bestela beti nago gauzak, da honez ateitut, baina gero jendia, claro, ezin da ezer esan, ez da zutxarra esaten, baina bai... Momentuan kudeaketa kostatzen du, baina nik ikusi dut orain etxean, eta arrazoi amate dizut. Bueno, baina, ez da zer pasatzen... Osea, ados nago. Post-podcastare bai grabatu behar genuke, segun hor behin grabatzez utzita, gero jarraitu genuen pixkat, baina, bueno, horretzeko deu, gero ja, hori honaztutan egon. Ikusten ari nahiz hor, eta hori ja, ez kita inbeste gustatzen. Bai, eso momentu politan, mira. Hau ordizian. Bai, venga. Ez da nona izan, zan ordizian. Bai, zutzat. Eta pua. Bai! Bai, oe. Ordizia. Venga, ordizia, hostia. Bai, osea, hostia. Joder, está ere. Bai. Venga, aupa la leche. Venga. Nik horrik hasi. Venga, chalos. Pentsa, bero horra azaldu zaizu. Dale, tú. Baki se llama eso. Arrebato. Hostia, bai. Era arrebato konbidatua. Antonio. Nire naiz jenkoa, nire naiz Mesias, ohartaratzea naiz, nire zanetiko dola, nire Ama Maria, nire aita Jose Mari. Para. Eta gelditu genuen, Gelditu nuen nik. Zuk, baina eske hasi ginen berriro, hori... A ber, ba. Konfiantza askoko jendea, gara, Ba. Osa, zaut, bertan bera utzi ordez, bueno, jazta, gaizkin dugu. Berriro hasi ginen eta egin genuen abesti guztia.
Brutal. Luzea izan zen, Bai. Nik gustu ikusi nun atzetik. Oso ondo atzetik, nintzen, bai. bai, porque dana zan hain surrealista eta hain rarua, eta momentu batez ez dezula, nun gaude, zei da pasatzen. Da Antonio Pardel horrekin, eta ez da Nira maren pañal bat. Bai, ezke. Bai, eta gainera zen oso iluna antzokia. Bai. Zen nola txungoagoa. Bai. Zen nola Argiztapena- goizeko postetako taberna batetan ongi pasatzen inauteri batzuetan, ez? Oso ondo pasatzen, bai. Super, bueno, brutal. Nik momentuan ondo pasan, ondo. Bai, ez? Gero ja jabetutako grabatuta geratuko zala betirako, Baina orain ikusita, berdin. bai? Ostra, grazio. Nei, puntazu irutu zitzen. Judas. Bueno, eta bigarren partea, egin genuen baita ere. claro. Nobitaena ezen ongi atera, baina berriro ere zehatu ginen. Jesus eta Judas. Jesus eta Judas, bai, hemen momentua. Hemen ja nire Hemen zeon asarri egon dela. Arratsaldeon. Hola, Patricio. Judas. Zer modu zaude, Judas? Berriro, elkartzen gara. Konfidiz. Begiratu arpegira, no? Zuri? Bueno, Mira. Gira internacional, gira. Horre Berdi, matete. duela 2000 urte bezala, Azken afaria, benetan. Zimaten dugu bita pikukok. Me jodas. Tío, baina... Beira, es que ez dago serioski, zarrea beti bai, berdi. bai, Judas. Ni lanean, beti mierda etxartuta, beti konposatzen, eta bera, farre. Es que, Judas. hostia, tío. Tia. No, nik ez nuen egin solfeo. Brutala, nik uste dut bigarren parte hau. Bai, Bueno, oso ondo lotutako, oso era bat oso ondo lotuta, Oso ona. prestatuta. Bai, Hori da, Eta kartela ze ona, kartela, Antonio kartela ekarri kaina, zu. Bai, bira internacionala, Ba, Jartzen oso- Argentina, México DF, Bilbo, Beck. Danon. Eskatu genuen ordizian jendeak erosteko 2025 urtean gure sarrerak, Timaroa, Mitaroa bai, bezala, Timaroa, osea, Guau. bai, oso eguneratua kontzeptua. Bai, eta ondo prestatua, dena bezala hemen. Pasa. Venga, paso. Venga. Ui. Ui, Ba. a ver, eske mak hau ez dut ongi kontrolatzen. eske nik ez Ai, zaila ez dira. du funtzionatzen. Ara. Eta hemen, momentu oso unkigarri bat eta polit bat nik uste, hemen bizi izan duguna. Aldi berean baita ere harrapatu zen, nik zuen aurpegiak ikusita hasi zenean euskitze zen, arraroa momentua, hasi zelako bat batean, baina bueno, ez? Zizen bat batean kantatzen. Bai, ez dakit zertaz ari ginen hitz egiten, uste dut pilota, ez dakit pilotaren Uste inguruan. bere asko- zabelian... Ez que behin baino... Ez, hori baita ere Hori izuen, beste- bere hasi zen, zabelan... bai, kantu Eta gero asko. semeari buruz hasi ginenan ere abestu zuen Abestu- bertso bat, Baita ere. semeari abesten ziona. Bai, nahi baina hau ez suelto dakit entzan. nondik etorri zen, o Ja, nondik norakoa ja, zen ja. elkarrizketa, eta bapatean... Esaten zuten. Aingeru baten gizan, xuriz bestiturik, gorputza sano eta kurajez beterik, suturra hartu harek zuen, ez du hordian, ni horen beldurik, zeluko jinko jauna, guta zorroitzite, pilotaren biltzararen, zujar zite jabe, gazte hoiek ondotik, hardezaien parte, zer litzaiteke eskual herria, pilotarik gabe. Zer litzaiteke eskual herria, Claro. pilotarik gabe. Bai, guau. Brutal. Hau nik uste dut daukala Pumpairez. Askatasuna. Bai, Nik bai, uste dut- bai. Hor dago labakoa. Beste guztia dago ionizatuta, ez dakit edo. Nik ez dakit euskitzek hau egingo zuen. Bueno, agian bai. Bueno, ez dakit. Oso nik uste... Baina ondo sartu zen, bai. Hau da gure espiritua, Bai, eta bai. bera ere etorri Bera. zen, eta bueno, Euskitzere, bai. ateatzen dana. Eta baina izan zen 5 minututan harrapatu zuen zen kontzeptua. Eta gero askatasunez, abestu zuen. Bai. Suelto. Flipante. Libre. Bai, Euskitze. Eta gustua juntzan, Eta Bai. nik uste dut bortatuko dela. hori da. Ni hori uste da. reenkuentrua falta dela Pumpairez, Ah. txestukoak esan zillona, Eta Hector, bera. eta bean hori falta da. Bai, egia da. Ojo, zenbat material hemen, Bai, eh? Bai. garren demoralea Behin fijo dugu. errepasatu. Horren denboralde baldin bada hor, ni saioko naiz, Hectorrekin, oso Bai, bai, celebre bai. izango litzake, hori. Eta, Hori zestua nahiko, bai, jondiak esatezian, Bai, eh? Bai.
Claro, zestuan jende danak zekien, histori, bueno, danako, behaien kintako, eta oso, zenik esan nion euskitzei, eta gero, ja esatezula, jo egin jala gezurra da, eta euskitzek izate unien, klaro, nik enion ezer esan, abertze esatezun. Berak ondo kontazuzun, Beak esan zon, hori dire, asko Hau da, zatu bereatik. Pumpairez ez dala bere asmakizuna, bizik eta, Hori da. zestoako, zeinena? Hektorrena. Hektorrek esan ziola. Hektoritito. Eharra. Eta, bueno, azken biak, urrengoa, gaizki atea zen beste pertsonai bat, nire ustez. Gaizki atea zana? Oi, ostia, berriro maka, a ver, joder. Uf. A ver, Bai, venga bada pionenak. Makauen. Baina, aurpegiak, hau ikusi, hau jarriko da gero, ez, Jon? Jendeak ikusiko du Xabin eta Mariaren aurpegia, nik uste dut. Zerri aigea reakzioa. Aurrera, Hau. Bai, mesedez. Sartu. Etxo, Iker. Arratsaldeon. Ostra, bakizuen izela guatzen onta. Nire, ezke, garraki. Zerbait daukazu hilan? Ondo? Bai. Opa. Eske jarri du zinta bat. Botatzen ari aurpegia nola atzera, da maiarratutxo bat hori itxaroten, egon dela arazo tekniko batzuk. Eta kanda aurpegia horrela, sabes? Ana bizela, Hori, paralizak eske entzun dut eta orain nago beldurrez. Ez ondo, a ber, begia itxi bat eta bestea? Ez, nola horrelako sentsazio bat, ez? Da sentsazioa? Ez dakit. Bueno. Nik hau bat ez duen gogoratzen nola ateratzen eta berri ikusi dute eta... Zein zan tipo hau? Iker Jimenez, ez? Ez, Patxi berriro ez. Igual Iker Jimenez. Iker Jimenez, Patxi zen bestea, euskitzerekin zegoena, Bai, gaina oso ikertzaude, hola luk hori zea eta bai. Etorri zan zerbait hola paranormala kontatzea? Bai, hildakuak zeo... A ber, hemen dago, baina... Bueno, ikusiko deu, oso xelebria da. Sarrera bat, karo, nik berdinak gertatu izan, nobita rekin bezala. Oso espresiboa gea, claro, oso espresiboa. Egin nuen sarrera, eta gero ez zegoen mami gehiagorik. Eta nik uste nuen zuek emango zenutela gehiago. Eta nik bakar egin nuen sarrera bat, zentzuri gabekoa, hori ez dut entzun, eta gero ez zegoen ezer gehiago. Hori gertatu zaiguna askotan, eh? Hori da. Bueno, horret ez zerra prestatu eta gero elkarri behi da. No me gildu ez da. Hori da. Eta zuen aurpegia baita ere. Etxeko lan bat bosten artean batek egun zeunian da bestia gehatzea. Hori da. Baina ongi dago, iruen podcast bat izatea eta gutako bat sartzea eta besteek ez ulertzea segertatzen. Bai, erabat. Hor dago. Bai, desenka jautalaga, da nahin preparauta. Gaur egun ez pixkatuki behar da. Bai, ezakit. Eta baukat azkenekoa, niri egin zitzaidan luzea zestuan. Bai, zesto, bai? Jode, a ver, eskematen ari dut beste gauza bati. Zestuan luzea? Ba, eske Mikel zenbat itzaitezu Mikel, egonena, jama, Mikel. Zestuako kalleja. Bai, Mikel irure, hori gambe. Brutala, hartu du zati hau, ez dut gogoratzen, gogoratzen pixka zertaz ditzein zuen. Hori jefia. Baina zati hau, eske ez dut ezer ulertu. Nahi zestuan jendia parra indit, baria, osea, inorek ez dizu isildu, Mikel ebez. Bai. Eta, honena, ez gauz asko dazka kontatzeko. Gehiago oso pertsona interesantia dela, Mikel. Nien itzen egon, aber ulertzen duten. Itzunean, ba. Ni harrera neon, azkeneko bolaran tabak lana, oantikane gutxitu indet, harrera neon da. Bai, hori da. Orduan, han neola esatezio, amak, honek eta nik. Ni? Da, ez, da, ez berriz, arrimatzen zan da, honek eta, ez da nik. Eta zer gertatu da, eta nik ez nuen ezautzen da, zauza gertatu aldata. Ez hori ez da. Esan nion, amai, zauza gertatzen aldata. Ez zerrez da, berrizek altez zion. Hau da, berriro, ez, ordu zein, eta hemen bizi dana. Ez que, claro, hori grasilla daka, Antonio, a ver, ikusilia. Bai, azaldu nik berri ikusi dalako, eta ze gertatu dizen. Zuzeneko emanaldioetan herriaren zati. Osa, hori da, azkenean, hau kanpoko norbaitek ikuste bau, ez du lertuko, ezerrez, azkenean ikustet hori dakaula ona baita, jutegean lekura, itegea leku horta egokitu, ikusten ez teula inber, ikusliak, osa, YouTubeko ikusliak kasu ondan, ez da, momentuan dauden ikusliantzako eman berdan zerbait. Eta hau, obviamente, Mikel bat, nik ezagutzetela, claro, azkenean polikiroldegitan, beti, zestua mintzat, egon da beti
pertsona bat, baino beti, osea, bai. Eta ume txiki batek hori gauza bat galdu zitzaiola, eta baino zein da zein, eta hori, ez hemen bizi dana, eta zeion referentzia, danak ulertu genuna, umiek pentsatzezula, horko langile bat hor bizi zala. Ze beti, goiztatzale beti horre, osea, eta claro, guk badaki zein dan hor, orduan graxia hortze hor. Eta nik uste politxa dela, ez, hori, dana, oza, zestuan, uste oso guai, oza, gero herrian jendeak zantzen. Bai, eskertu zigun. Hori herritan gertatu da, gehienetan. Bai, zen nik uste herriko referentziak hartu, eta, nik uste hori dela gure marreka. Lehen hitz egin duzu, ez, leku handiak eta herri txikiak nahiago dituen pertsonak, eta gira da herri txikitan. Makro edo mikro, ez? Bai, baina ez da makro ezin dugu egin, orduan. A ber, eta asko egiten dakaun presupuesto gutxirako, eta oso esan, kriston merituak haula iruitze zai. Bai, baina ni diote herri txiki hoiek, ze eskertuak diren horrelako gauzak. Askoz ere. Ni naiz mikrozalea alde hortatik. Bai. Osea, nik uste eta holako gauza bat iteko, herri txiki baten, familia giroan, gauza askoz gehiago bateatzea. Eta, bueno, hemen ordizian, ia hunda hogei pertsona etorri ziren, ikustut jende asko dela, bueno, ni ustez, eta hemen baitare laro gehieta. Zestuan, kriston arazo, bai, zestuare bete genuen, baina zestuan izan zen arazua, gero, fokuak, ez dakitze. Bueno, eta hori, jo, egia atretzua, ez que atretzuan edo hor diru asko izatea, klaro, osea, ez da hor atretzua betetzeko, ojala ez eukitzia, baina ez da erresa. Hor dizin junitzen, ondoko taberna bati eskatzen mesedez, plastikozko zile bat errazakoa. Egia da. Eta oso jatorra herri txikitako jendea. Bai. Bilbon arazo gehiago izan gehiago. Eta hori zinetzako iria da, baina, bale. Bai, bueno, claro. Baina oso guai izan zen, Zaldibine bai, ze ondo. Zaldibine zera. Ze polita. Bai, zema jende azken momentuan baita. Nik uste herri txikitan zentratu behar ginekela. Bai, oso polita. Zer, deitzu bali maitugute samamesen, ez. Eta, zuk esan zuen korrikakoa sartu ziguten, noa itzezen plaza, egin genuen plaza... Ez dakit. Udaletxeko, ez udaletxeko plaza. Ez Eusko Jaurlaritza dagoen plaza. Ja. Hori, Euskal Zainako. Plaza Berria. Hori. Plaza Berrian, baina zieran... Barria, hostia, barria, markatu. Baina zieran egin bar genuen... Gero, zeta jotzen zuen estena, Tokion. Ja, eski horra aldaketa asko ontzien. Bai, eta eurilla, eguraldi txarra, pipi, papa, pupu, gero egia, bai. Egin bagenu, beste zena Tokion. Pero momentu batean igual Peiori ere elkarrezketa egin bar genion. Ja. Egin bar, da, Aekak, bai, bere abestia... Abestiaren aurkezpenean, igual, gurekin elkarrezketa bat. Baina Argentinan zegoela eta uste dut bueltatu egin zela, guk egin bar genuen 17an, eta bera bueltatzen zen 18an. Ojo, ez dugu ez errin, baina ojo, proposamena geuki ditu. Cuidao. Peio reparazekin. Guai, gero Bilbokoaren nik egile zan, gero parre ingenun. Osea, nik Bilbon egila parre asko inun, egoera izan zaleko oso surrealista. Batzutan ebai horrek, bai. Ni hor, de repente, egea ikuskizuna egiten. Eta fonduan zoben, klaro, azkerian olako leku turistiko bat zeuden. Galiziko, Aitxonamuna kuadrilla bat danak, zapi hori batekin edo elkarrekin ez galtzeko. Eta, hombre, que, donde venís? Ni hazen nintzen nola darra jotzen, gertura huintzan bat, itzeiten, ni, bueno, ni moztengo jot, bestela, show dan... Kendengoit protagonismo. Bai, egia oso graziosua izan, osea, a ver, hori gero feskutatik juntzan dana, bai. Eta gero aurrak ez dena tokian. Bai, gero nik umia kantatzea, zera. Eta hor batzuk ez ziren joaten, Ez, aur batzuk. Ume batzuk txikita estenario gotzu baituzu. Bai, guztua zauden. Eta gurasoke guztua beran. A ber, gurire iguala pasatzen zaigu, orduan ezin dio, a ber. Zenbat mobiletan egon gozteateuen. Guraso guzti grabatuta. Claro. Ea bida zondo pasazuen hor. Zein dia hauek, zeite buen, Animadora. Eta hori gozinek gurek kantatzera, estandan dauden... Bai. Ipi? Hauek. Bai, eta Ibarreko zare, bai. Biak, daude estandan. Ez. Ipi Ximenatan ton etorri zian batea, eta gero etorri izan bestiai, ez zaitela bain, izena gogoratzen. Iker, hori da. Iker. Bera ezken oso jatorra. Bai, bera etorri izan da, ontzan da... Bueno, baizu, errepaso majoa, Bai. Eta polita eta nostalgikoa, baita ere hau indarrak hartzeko bigarren denboraldi bat... Polita izan, oso polita izan da, nik behin hemen ikusita etxean, polita iruditu zait, askatasun ez egindako programa bat, eta farra egin dut momentu batzuekin, oso surrealista da horrelako gauzak, ez? Momentu... Surrealismo hitza hasieratik zegoen, lehenengo bileratan... Bai, baina errepasoa egin da, batzutan gertatzen da, dituzu lehenengo bilera eta gero dituzu azkena eta ez dugu bat ere egin. Helburua bete dugu, Antonio. Eta egin dugu.
Oso ondo. Ondo. Eta publikoa eukide. Publikoa etorri da, publikoa gustora, batzuk errepikatu dute. Bai, egia da, bueno, ondo pasa deu. Ba, joanek esan zuen urte bukaerarako hau beteko genuela. Zakit hor, mantentzen duzu joan. Urte bukaera zen orain edo abenduan. Abenduan. Vale. Osa guain urrengo helburua, da, abendurako... Hemen 30 pertsona. Ojalá. Ez? 30 ez asko, ez? Bueno. Ez dira gehiago sartzen. Ez, Estaz. nik uste lortuko deula. 30, baina saio bat baina gehiago grabatzen baduzu izan daiteke egunean. Ja. Zen, 30, eta ojo, jateko eta euta normalian, ez? Baita, Osea, aizu. Plan politia, batzuk, izango izuet, batzuk gogoratzen, etorri ziala, nik uste lehenengotako zita bat ozuela bigaste. Ze, klaro, publiko etortzi zatena jakin, egoten izela gero egotegia zuekin hitzaiten, da, hombre, ze mozlun dizatozte, pixatola ezagutzeko, da izateko hain arrotza eta hain arrarua. Eta batzeko estetxe batekin lotzauta zeuden, nik uste lehenengo zita bato. Eta beste bikote bat Zaldibin egon zelago ikusten zuzenen, eta gero etorri ziren ona. Ez, Aldibiko Valentziarrak. Valentziarrak ziren. Bai. Valentziarrak eta hemen egon zian gustora. Gero da publiko, osea, ondo. Ze nostalgia, oie. Bai, politik zan da. Eta naiz, lekua, zaintza, ondo, oso ondo zainduta gaude. Oso ondo. Nik uste talde hortatik. Baina, bueno, ez gaude danak ez, jendia falta da. Ze taldea, hasieran argazki bat izaten genuen hor, baina ez ginen oso ondateratzen, eta hola hobeto geratzea. Bai, hola hobeto geratzea, bai. Baina, gure musikariak ezin ditugu aztu. Ze zuzenekoan ez gaude guiru bakarrik. Barkatu, hau izten badut, kentzen da pantaiak, bale. Ja, ondo. Agian kentzen dut, kentzen da pantaiakoa ez nekien konektatu. Ondo, bai. Esaten nun hori, zuzenekoan familia ondixoa. Hori da. Musikariak izan ditugu. Eta nik uste hori dala gure puntua, zuzenekoan... Zer lan hain duten. Bai. Musik asko gonda, zuzenekoetan ikuste. Bai gonbidatuak, baita ere... Bai ona, musika ona, eta gero, Judas, Jesus, talakoak. Zestuan bertzua kantau nun, Bai, Aitor Salegi, Aitor Salegi zestuko bertso elkarteko batei mesadez ezkaunion. Aizu bertso bat, kantau nahi baina ez dakit. Eta zer nahi duzu esan, hau, eta oso politia izan zen bertzua, zestuko bai. Oso politia. Baina, eta gainea, doinua erabili genuna, gaur sorpresita badakau. Hori da. Bertso doinu horrekin ikusten momentu da lagon bidatzeko, ez? Gure musikariak ez dira hemen egon. Punpaitezeko maian oain arte. Orduan gaur, eukiko du plazerra, June hemen eukitzeko, azken June! Azkenean, June. Txerifa! Gaixo, June. Zemos haue. Oso mi. A ber, hau kendu ezake? Ez, osa, bai. Baina ez, obeda jartzen. Hola, esan ziguten hola, hobeto. Bai. Jakiteko, zure ahotsa nola sartzen da mikrofonotik eta. Bai, baina nahi dezu nahi. Zun Jone somos. Gusta gantzea, proiektu... Errepasoarekin flipatzen. Bai, ez. Osteke grazia. Bai, ez. Zuko la momentu bere xiren bat gogoratzen duzu zuzenekotatik? Gehien bat, musika alternatibo hori egiten genuenean, gero eszenarioan geratzen zela nahiko ongi. Dena geratzen zen ongi. Osea, oso surrealista, baina... Zekreston lanak itezen ituntzuk, azkenian, sintonia, bakoitzari. Lan asko indazu zuen. Ni konfiantza, porque torten zen Antonio proposamen batekin, eta nik esaten, pero, ¿qué dices? Osea, etuko da supergaizki. Osea, qué ridículo. Es que nik ikusi, osea, ni musikari bezala ikusi, qué ridículo, osea, qué vergüenza, eta gero... Eta gero, ez? Eta gero funtzionatzeu. Bai. Ez egia da, gainera, musika prestatu dezuela, gonbidatu bakoitzarentzat zerbaitola prestatuta, esaten zen iguten. Aizu, itzen gonbidatuarekin, abertzen musika gustatzen zaion. Bai, hori... Hori edozein lekutan ez da iten. Nik ere nire zarrera, Junek esan zia, Maria, zu zartze zeneako zen musika nahiko zenun? Saxon intruak. Bai. Zan berra da, o. Eta badugu betzeko, baina... Bai? Bai, zuk ez, June. Gehiagi ez, estela. Momentu txarrake bai, guain bat etorri zaitola burua. Zein. A ver. Zea bat, usteet Iruñan zela, etorri zen San Ferminetako gida bat. Ez? Bai. Eta gero Diana bat jo hartzi dioten. Hori da, gira da, geritu zen. June? Eta zertatu zen? Diana, eta zuk zeukazun zure instrumentua mutututa. Bai, baina, bueno, teknikarien lana hori. Hori bat, eta zu. Bai, egia. Eta nik ikusten nuen... Bai. Eta ez zan ez pasatzen? Bilboko hori ere bai, azkinera xalala jotzen eta hori improvisau total. Ez que jo bagenitzen korrikako abestiak.
Agia. Eta claro, claro, baina ez genuen oso ongi prestatu nik uste, bueno, ongi esan dut, ez digun denbora eman, ongi prestatzeko iruz palaba besti, eta ni gitarraekin gainera, galdu egin nintzela, zegoen zure lagun bat, goratzen zela, eta esaten zuen betik entzuten zela sol. Eta ni, aldi horrela eta orain esan dituzuen hiru hauek, niri esaten, venga Antonio pai, eta te pases tampoco, o sea... Hori baita, momentu oso zaila, Sola, Bai, horrela, eta oso... Aurrera aurreatea zen. Aurrera, baina, ez hori izan zen momentu... Hombre, estualdik izan dio, baina danatatik ategea. Hori bai. Ene kanta moduan. Eta ez dugu gaztuko Xabi Olano. Eta Xabi Olano baita ere, gurekin egon dela urte. Eta jende gehiago ere, bai. Bai, pasadia. Imanol aurretik eta Maider ere bai. Maider ere gai ontzan. Lagaite digu, bueno, oituta gaude. Baina Xabi gaber. Ai, gure umetxoa, Xabi. Umetxoa. Ez Xabi Solano, Xabi Olano. Xabi Olano. The original, the real. Bai, ondo. Egia esan... Atorren demoraldiako, June, prest? Prestatuko dugu. Ditugu gauza gehiago. Bai. Eta atretzoa, ez? Bai, hori landu dugu. Ez que atretzoa zaila da. Beharko genuke trailer bat eramateko sofa, guapo bat. Ez que horretik anezat. Bai, ez da duke xarma herria junda, herrin sofa bat eskatzeka. Izu baldauk ez zerbait gu eseitzeko. Baita ere guapo. Ez da kizu zekarriko izuen. Zean, beste herri galdu hortan, txek. Jautjarat. Aulki bat. Egia da. Aulki bat individuala eta hola, atzea botatzeko. Oso xelebria. Gero deban lehenengoan, zuek zeundeten marko batzutan sartuta, kuadro bat izango bat zinete bezala. Ez grazioso. Eta non zeuden adar batzuk? Zerritan? Deban baita ere. Ez que deban, Deban lan asko indute baita. Turri, bueno. Baina eskatzen diozula herriari, eta herriak egiten du podcastaren interpretazio propioa. Claro. Eta eramaten du berak uste duena egokia dela podcastarena, baina ez guk nahi duguna, baizik eta berak aproposa ikusten duena. Hori da. Deban eukideu, Kriston Atretzo, eharra. Galdetu zidan pelusak aurreko aste hontan. Ea nor daukan Deban erabilitako maila. Eman honik. Zestuara, eman zenuen buelta. Bai, konfunditu dintzela maiaz, baina galdetu zidan, bapatean. Hoi, non dago? Maiorizeko maiori. Kriston aventura izan zen, gaina zestura jo nintzen, zeaken kaieja eta beste personaje bat, izan zen aventura bat, maiori hartu da bueno. Maiori da, proiektu honen onena. Bai, baina ezin deula erabili. Claro, es que hor daude pegatina jarrita, bueno, baina olako maien bat inberko genuke. Batematek, baldin badak etxian, oain erabiliko dugu hau esateko, ez? Sofan bota berdula, maien bota berdula, bueno, idatzio, esan gurio, guk igual hartuko da. Gu izango gara garbigune. Edo kamisetak, edo etxeren bat. Edo etxeren bat, bai, ez? Lokal bat, jatetxe lokal bat, saiotako. Bizikletak, nahi duena. Bueno, ez pasa. Bueno, jo que sea, gian bapatea teatzen da norbait, gustatu zait pilat zuen proiektua. Igual babesletan bat, eso. 500.000 € izateko atretxo eta trailer bat erosteko eta. Alkidebak eukiko itu, ez? Alkidebak, ja, bai. Asko. Baina, bueno, orokorrean ongi urteko repasoa eta... Nik uste dela polita musikaldetik ere bai zaintzea invitatua, osea, sarrera bat sortzea gonbidatu bakoitzari. Bai, puntazo. Eta batzuetan joitzan dugu ere bai gonbidatuarekin, ez? Bai, eta bertziluak, eta bai, oso... Eta Txers Martinekin abestu zenutenan, eta oso polita izan zen. Bai. Bai, nik uste musika izan dela honena aldiatikan. Nere ustez. Claro, hasieran kartela jartzen zuen, punpairez. Elkarrizketak, humorea, musika, eta beste 11 kontu. Eta 11 kontu. Bete dugu. Bai, alaxe. Eta honekin eta honegaz? Sorpresa atxoa egiteko... Bai, nik uste momentua dela, ja, bukaera borobil bat emateko, egala, inbeste musika gora, musika bera. Bale. Ba, nik uste dela momentua, emango jazu, nik uste eta dela momentua, abesteko, zeatikan dazkeu musikari honenak, bain demostrauko dugu. Gu pixkat urrutiatu ingo da mikrotik igual, Maria. Bai, nik eski bat... Zuk ez duzu abestu behar, Zestuan egaski pasanun. Zestuan tonu honekin... Zen momentu baita de hor, Zestuan egaski pasanun, tonu bat... Eta honekin ja bagoaz, agurtzen dugu ja, edo... Bai, honekin bagoaz, bai. Beraz, bueno, eskerrik asko. Hori da, eskerrik asko. Eskerrik asko parte izan zatenak, hone ikuste etorri zeatenak. Eskerrik asko naizi. Bai.
Ez horregatik gaur egun arrakasta pila bat izaten ari duten gure gonbidatua baita. Gonbidatu guztioi, guain arrakastan zaudeten, olatuaren gainean zaudeten oiek, gora zuen podcastak. Bueltatuko zaten. Eskerrik asko jo, larraiz baita ere gaur ezagula, baina eskerrik asko. Publikoari etortzen den publikoari. Aretota etortzeana, nezate eguna ze ondo indezuen, jende horri ere aizu, eskerrik asko. Hori da. Bai. Así que bueno, honekin... Ale, egurra eman gaio. Uda. Por cierto, letra Junek indula, A ver. Beti bezala, dana bezala. Bion artean. Barkau. Junek iman dio merita. Elkarlana, dena gure. Ala zeate. Ekipo ona zeate. Tandemona da. Tandemona, bai. Prest. Venga, bueno, prest. Prest beti bezala, erdi prest. Venga. Amaika saiota farra eginak ditugu jada. Naiz irratian Donosti, etxean bezala gara. Hamarka saiota gero, ongi etorriak gara. Jontara raiz kontroletan, Xabi Maria Antonio, June Xabi musikariak, gara Punpairez podcasta. Eskerrik asko danoi, urren arte! Un equipo, venga, desarkatuko da, Bueno, hau ez denun espero, lau gateko Super nostálgico, Ze paletxa izan da. Osondo, eso paletxa, ostia, tonua burra da,